Bai? Bai. Egun ondenoi, ikusten duzuen bezala, hau zoragarria da, ikusi ze ordu den, Ditura Gasteizen, goizeko 9 aldera, pista guztia beteta, eta gainera hemen dago adin guztietako pertsonak, iluzu berberarekin, eta gainera utzi diote tartetxo bat solidario izateari. Eta hori da gure nolabait ere ardura. Garenoken aldetik, erlijio ikaslekin lan egiten dugun irakasleok, azkeneko urte hauetan nolabait ere proiektu honetan parte hartzen dugu ilusio handiarekin ere bai. Nire aurrean ikus dezakezunez, hor dago erakusketa bat. Ekialde, ikasbidea, mendebaldea, institutuetako batxilergoko erlijio ikaslek egindakoa. Lan kooperatibo izan da, badminton bezalakoa, eta hemen fijatzen baldin bazarete esaten du eta geure ur tanta solidario bizia. Eta eskerraldean dago zenbaki bat, 51. Ur tanta hori nolabait ere ondak eginez poliki-poliki joaten da zabaltzen, ez? Bueno, zertarako izango da hemen jasoko duen diru bilketa. Nolabait ere aurrera ateratzeko hemen ikusten ari zaretena. 51 unibertsitatari bekak Damasko aldera, gerra zibilak eragindako leku honetan, nolabait ere behartsunen artean 51 pertsona unibertsitatea joan nahi dutenak, horiek izango dira hautagaiak, eta horren truke nolabait ere matrikula, jateko eta leku batean lokartzeko eta hori, beraiek beka hori jasotzen dutenean hartzen duten konpromisoa da zenbait ikastetxeetako ikasgelatan klaseak ematen laguntzeko. Pentsatu behar duzuna da, Sirian gaur egun ere klasetan 60-80 bitarteko ikasle kopuru izaten dela. Beraz, basamortu handi baten, gerra zibil odoltsu eta krudel eta interesiz beteriko baten ondoan urtanta solidario bizi hori 51 pertsona hauen bitartez aurrera aterako dugu. Denoi mesedez, pentsazazue, kapaz garela bat egiten baldin bagara eta eskerrak eman dizkizuegu. Bueno,